Kaixo, ni Itxaro Sukia naiz eta industrial ingenieria naiz. Momentu honetan, tesi doktorala egiten nabil Mondragongo Eskola Politeknikoan Hernanin eta nire ikerketa arloa plastiko eta konpositeetan kokatzen da, bereziki fabrikazio gehigarrian. 3D inpresorekin lanean ibiltzen naiz, gehien bat egiturak optimizatu, diseinatu, fabrikatu eta ondoren etxekoak egiten dizkiegu beraien ziurtasuna bermatzeko. Egitura hauek interesgarriak dira, arintasuna ematen dutelako, bai garraio bidetan, baita energia berriztagarrietan ere. Garraio bidetan arintasun honek beraien kontsumoa gutxitzea eta emisio kutsakorrak gutxitzea dakar. Energiaren kasuan, beraien oinarriak fabrikatzen ditugunez, arintasun horrek beraien mobilitatea bermatzen dugu. Fabrikazio gehigarria oso erabilgarria litzateke modu tradizionalean fabrikatu ezin diren egitura fabrikatu ahal izateko edo geometria bereziak egiteko. Fabrikazio gehigarriak abantaila asko ekar ditzazkei gure etorkizunerako eta hori da gehien motibatzen dauena gaur egun lanerako.